Pues la verdad yo creo que ha fallado desde el principio, hemos entrado con menos energía que ellos, hemos entrado un poco con la moral baja, pensando en el partido anterior que habíamos jugado contra ellos en su casa y nada, no sé, yo creo que ha fallado un poco la coordinación del equipo, más que todo. Sí, bueno, lo que pasa es que nos hemos puesto las pilas tarde, es lo que ha pasado, o sea, teníamos que haber empezado así desde el segundo cuarto ya, cuando hemos empezado a jugar mal y ellos han tomado la delantera y al final nos ha pasado que hemos empezado tarde. La verdad fue muy intenso y íbamos ganando y a falta de 5 segundos perdimos de 1, o sea que fue un partido muy, muy, muy intenso, sinceramente, difícil, partido difícil. Pues yo espero seguir trabajando cada vez más y bueno, el siguiente a no cometer los errores que hemos cometido ahora. Bueno, Jon, gorkoan ezin izan duzue garaipena lortu. Baina nola ikusi duzu taldea? Bueno, porrota oso gorra izan da, partidua prestatuta geneukan, ba, bere mugimendu guztik, jokalarien karakteristika ezberdinak. Ba, bueno, niretzat oso errexia izango zen zerbaiti kulpa gotatzea, baina enaizenen neon partioan alturan, ba, lehenengo hortik hasi barra okat. Aztertu ze gertatu den, akatsak zuzendu, eta hemendik aurrea lan niten saiatuko gea. Beraiek beren jokua oso ondo egin dute, barrutik oso gainetik eduki ditugu, batez ere erreboteko lanean, asko kosta zigu atzean errebote iztea eta bigarren aukera horiek oso ondo baliatu dituzte, ba, saskirak eta erresak lortzeko. Aurreko asteburuan etxetik kanpora izan zineten, nola izan zen? Lehengo astean Arrasaten irabazi genuen, garaipen garrantzitsua izan zen, ba, siratik atzeko lan ona baliatuta, ba, 10-12 puntuko abantaila lortu genuen, eta nahiz eta amaieran gerturatu, ba, partidoa etzan arriskoan jarri eta garaipena, ba, alde handiarekin lortu genuen. Bueno, gaurkoari azkenean, ba, garrantzi pixka bat kenduta, urrengo partidoa nola da? Ba, urrengo astean Santurtzin jokatzen dugu, ba, ligako talde potentenaren aurka, ba, etxean ez dute partiduri galdu, eta bueno, erronka potoloa da, eta espero dugu, aber, garaipena handik ekartza daukagun, eta ba, handik garaipena eramaten duen lehenengo taldea gu izatea. Bueno, lehenik eta behin, zorionak, aurkoan hemen Tolosan garaia izan zarete, gainera diferentzi pixka bat atera diezue hemen Tolosarrei, kontaiguzu pixka bat, nola ikusi duzuzue partidua barrutik? Ba, ni bukera arte nervioso, baina, bueno, hasi batikan, garbi genekan guretzako finala zara behintzako baina importantio hain dikan, ze galtzen ba genuen ja beko fazian sartuko ginen seguru, eta atea geha, ba, defentzan aldan fuertien nagotea, eta atakian aher sosa eta zezan, da gaur egila zan urteko partidu honen egin degola atakian bintzat. Eta, bueno, azkenean, ba, junge irugarren kuartuan, da, ba, ondo, ondo, azkenean, ondo, ondo. Kusi dugu, alen esan dudan bezala, puntu askoko, puntu desenteko diferentzi izan dela. Aurrekoan zuek etxean jokatu zenutenen, Tolosarrak ere bertan izan ziren jolasten, bertan nola joan zen? Han, asko ze berdin duo juntzan, behaile gaur ez du esartu hain beste han bezala, goharrekan minge jintzikun, da gaur ez da hain finibili, eskerrak. Eta, bueno, han parekatu baina gaur hori, ez dut gaur behaiek ez du esartu, kanpotik handez horre, eta guk asko asmatu dugu. Eta horretik izan da, diferentzi hori. Bestalde, demoraldia zer moduz da, espero zenuten bezala edo? Bueno, ez genekin nola jungo zen temporada, eta nahi ginen goian sartu, baina etxian asko galdu dut, eta zaila da, a ber, ze pasatzean. Zailatuko gara goian sartzen, baina pinta txarraka, a ber. Esan diguzu etxean galdu dituzela partidua, normalean alderatuz izaten da, ez? Etxean betire erreztasun gehiago izaten da, babes gehiago izaten da? Bai, baina ez da izepazatzea egun. Kampuan, ez da egit, lasaio jolazte dugu, ez da egit. Ez da egit nola, zela, ez da egit. Eta, urrengo partidua non izango duzu?
urrengua urretxun. Urretxun jolaztu berde da, baita ere, ba, igual. Garkua bezala, a ber, baita ere atatzen den. Este final, ba, galtzen badeu, ja, seguruna, ja, deko fazien sartuko gala, eta, a ber, se pasatzen.